Irailaren 16an hasiko da Espainiako Entzutegi Nazionalean 47 euskal herritarren aurkako epaiketa. Hoien artean aurkitzen da Arbizuko herrikide dugun Fran Balda. 5 eta 6 urte igaro dira pertsona hauek atxilotuak izan zirenetik. Hoietako batzuk espetxeratuak izan ziren eta denak auziperatuak. Orain, 601 urte arteko espetxe zigor eskaera egin du fiskalak euren aurka. Pertsona hauei leporatzen zaien delitu bakarra euskal preso politiko eta erbesteratuen eskubideen defentsa egin izana da. 47 euskal herritar hoien artean Fran Balda Arbizuarra ere izango da epaitua. 20 urte eta erdi arteko espetxeratzea eta 10.800 euroko isuna ordaintzeko zigor eskaera gogorrari aurre egin beharko dio bertan. Gaurko agerraldi honekin, Fran Baldaren babeserako herri plataforma sortu dugula jakinarazi nahi dugu. Baita lehenengo salaketa eta elkartasun ekimenak antolatu ditugula ere. Mobilizazio nagusia ekainaren 29an, 8an, Arbizun egingo dugun Sakana mailako manifestazioa da. Herritarren elkartasuna biltzeko simbolo gisa zapi bat erabiliko dugu ere. Herri-zerri, festak baliatuz, Sakanako herritarrak zapi batean elkartasun mezua idaztera gonbidatuko ditugu. Arbizuar eta sakandarrei dei egiten diegu jabetzera Fran Balda eta gainontzeko auziperatuak zein olako erronka ekonomikoari aurre egin beharko dioten. Eta ekonomikoki ere eskuzabalak izatera gonbidatu nahi ditugu. Finean, pertsona hauen lanari esker, euskal presoen eta euren seniden baldintza gogorrak arinduak izan dira ahalzuten neurrian. Horregatik, gure eskerron mugagabea eta elkartasun osoa besterik ezin diegu eskaini. Beraiek ustezko delitu horien errudun badira, gu, gaur, hemen aurkitzen garenok, eta beste milaka eta milaka euskal herritar ere delitu horien erruduna gara. Dei egin nahi dugu herritar oro agendan irailaren 14ko data gorde dezan. Auziperatuek deitu duten irailaren 14ko manifestazio nazionalean Bilbon, Bilbo bete behar dugu Balda eta gainontzeko auziperatuak zigortuak izan ez daitezen.